Beikiak 3 osagai ditu nagusiki. 175 ura da, 120 proteina eta 103 kantza. Dena den, proportzioiek aldatu egin daitezke abelburuaren adinaren, jan beharreko zatiaren eta abelburuak izan duen elikaduraren arabera. Beikia bitaminen eta mineralen iturri bikaina da. Batez ere, B konplexuko vitaminak eta selenioa, zinka, magnesioa, fosforoa, erraz xurgatzen den hemoburdina eta antzeko mineralak baitauzka. Kalitate bikaineko proteinek mesede egiten digute beren egiturazko funtzioagatik, pertsonaren masa gihartsuaren parte direlako. Gantzak eta masa gihartsuak ditugu gorputzean, eta bien baturak osatzen du gorputzaren pisua. Masa gihartsua ezurrez eta giharrez osatuta dago. Giharrak gure gorputzaren adreiluak dira, eta proteinak berriz giharroien adreiluak. Proteinaren balio biologikoa bere kalitatean datza. 2 motatako proteinak daude, landare proteinak eta abere proteinak, eta aminoazido motetan dago bien arteko ezberdintasuna. Proteinek 22 aminoazido dauzkate, hoietatik 14 gorputzak berak sintetizatzen ditu, eta 8 ez. Azken hoiei aminoazido esentzial deitzen zaie, eta elikagaien bidez hartu behar ditugu. Abere proteinek oso aminoazido maila altua dute. Arrautzak 8 aminoazido oso ditu, eta beikiak aminoazido esentzial lukari. Gainera, batez ere lisinan da aberatsa, beste elikagaietan aurkitzea zaila den aminoazidoan. B konplexua oso lagungarria da funtzionamendu kardiobaskularrerako, nerbio sistemarako, oroimenerako eta kontzentratzeko eta giharretako nekea saiesten du. Burdinak garraiatzen du oksigenoa gorputzeko zeluletara. Zinka funtsezkoa da gorputzaren defentsak handitzeko eta sistema immunologikoa indartzeko. Eta fosforoak, hezurrak eta ehunak osatzen laguntzen du.